hori Eibarko haume batzuekin egin dut taierra 12 urte inguruko umeekin, eta zan musika elektroniko ekoizpen taier bat, eta hori, ba, egin duguna izan da, pues, musika elektroniko abesti txiki bat sortu hor, beraiekin batera taierran. Oinarrizko nozio batzu baino gehiago, beraiek ikustea nola egiten dugun, zein dan prozesua pixka, ze materia erabiltzen dugun, eta ze aparatota guzti hori, eta gero, pixka beraiek engantzatzen dian kontu horrekin, baina bueno, prozesua pixka dela gutxi, eta ezer gutxi, gehiago, astapena baino gehiago hori. Erabilitu beste musiko batzuen musika zatiak, gure kantu barruan, pixka kultura hori erakusten zaiatu, kontu horiek. Umei beti kostatzen zaie, atentzioa mantentzea, ez, eta maten du, zati importantenean behintzat, adi hon dira, esik ondo, gustora, alde horretatik gustora. Umeek guztan zaie, eta harritu nago gaina entzuten dute hola, jau gaina gazte azian, amabi urtekin ari zian entzuten pues, musika elektroniko genero batzuk ez, eta ondo, baina bai, ia Durango bezalako plaza hauek ez dira, oso gure kontua, euskal musikaria gara, baina ez dugu musika euskaraz egiten, eta orduan, pues bueno, ez dugu ere gure lekua eskatzen, ondo, moduan, esik ondo.